No, relazioa Kataluniakaz oso gustatzen dut euskaldun guztien moduen, ez da, beti duki dugu preferentzi bet Katalunia gainek, euskaldun gehienak sentribune. Gu gure kasuen bakotxa bere konture torri de baten baino gehiago, eta gero batean torganen bakotxien, relazioa oso nauki dugu, bai bertoko jentikaz, da bai euskaldunak berton bizidinak, ez da. Suberti dugu, da uste dut abetik aurrera be barrani esiko dala, ez, rollo natopeko gu, eta Kataluna behan rollo natopeko gabe, osea, arrazori barik. Hasi dire egun luziek, partietako kanuto usainek, ze hostireko ego aixiek, ze hosti polen puta honek. Ez dago festivala eta euskaldun sentitzi eta iseti edonun da garrantzitsue, orduen guke ona parte hartzen gatoz, horregatik euskaldun sentitzen garelako eta garrantzitze moten segureko euskaldunek nun gauzen, hizkuntzi han nukiteko, ez da? Kontzertu bakotxak beren puntu eko, ez da? Beren berezitasun eko. Bai, Gazteizekoa importante izan da, baina, bueno, gure mabian behin urte dago eskoten ja, eta kontzertu asko gondie garrantzitsuek. Baina, kontzertuek banan-banan hartu bidi, ez da? Da hori da, ligako partiduen moduen, ez? Banan-banan joan bide partiduek irabazten, txapeldun gidatzeko, ez da? Ja, gu behar kontzertuek eta bakotxak disfrutetan gu. Atzo Bilbo nego gara, eta atzo Bilboen asko disfruteko. Eta gaur hemen disfruteko gu, aurrengoan disfruteko gu. Diferenti die, bakotxak beren puntueko, ez? Artistikoki edo pertsonalki, bai, ez da? Bueno, ez dago importanti da, hona tortie, eta bertuko jentik disfrutetie eta horako respaldo bat eukitzi be bai, ez, zeuen partetik. Estaldi eskertu gu askontu galizitie, eta gu gozetan entor gara eta goze bingo gu, seguru be, ez, eta suposatzen dut jenti gu eta tornak, dientzino barrendik estorko gala eta danen hartien, helburuen lortu dugu gule, ez da. Euskaldun sentidu, Euskal Herritik kanpo, ez da, son lan gezen, ez.